eskerrik asko. Egisa iaz egin genduen justo denboraldian ostien, 3. postu horren ostien kopa jolastera joan ginen. Ez genduen espero irabaztia, baina irabazi ostian egisa ostiralean Alavesan kontra jolastu ostian, bada semifinal ostian pentsau gendula hori garaipen hori ospatzea, eta gero igandean heldu ginean ikusi genduen gure aurkari mogan Eibar, talde oso fortea, baina esan genduen, aurrera, pastela iguazen ginda ipintzera, eta egisa inoiz bizi izan dugun olan esperientziarik politxonetarikoa izan zala, oso ondo pasau genduen, disfrutau genduen ordua, eta superpozik bukatu genduen bai ekipuak, bai saliak, bai entrenatzaileak, mundu guztia. Egisa esan Elorrioko klubak autobusa ipini zeban Laudiora joateko, pila bat jente hurbildu zen bertara, euren indar guztizak eta euren animo guztizak heldu jaku zen jokalari guzti hori eta baita entrenatzaile eta staff guztiari. Asko eskertzen dutzugu afizioari, oso ondo portau zian, eta egisa da eskertzen dela ikustia bai nesken futbolian eta Elorri bezalako herri txiki baten jentiak gu apoiatzea, gu animatzea eta egisa esan oso momentu berezia izan zen. Egisa da beste 7 aurkari oso fuerte zeuzela bonboan, guk nahi genduna zen etxean jolastia, hori zen gure fortina, Elizalen jolastia. Hori tokau danean nik naiz bigarren bolaz irekitzera eta ja behintzat lasai hau neuan, Hernani tokau da, oso ekipo fuertia da, defensiboki oso ekipo solidua eta kostauko da, baina etxean jolasten dugu, etxeko afizioakin eta espero dugu aurten Final Fourera heltzea eta kopa hau bigarrenengoz etxean genizten dugu.